Urretxuko txistulari taldeak bere 50. urteurrenean Lizarriturri izena hartu zuen eta aurten ekainean, hain justu, Lizarriturrik 75 urte bete ditu. Beste urte muga bat ere hartuko dugu gogoan. Urretxu dantza taldea lehen aldiz kaleratu zenekoa. 1961 San Juan egunez izan zen. Bere garaian, Jose Ignacio Ansorenak moldatu zuen txistu silbotez jotzeko eta Xabier Barriolak osatu du metal boskotearentzat moldaketa. Gaur estreineko zentzungo dugu moldaketa hori. Urtero Ramon hemen izaten da, gaur ezin izan du etorri, beraz pieza hau bere oroimenean edo bera gogoratzeko joko dute eta txalo bero bat.
izan zirenei emateko. Dagoenez, gure artean ez ditugunez, beraien senitartekoei esan diegu etortzeko. Eta hementxe dira Isidro Azkarateren, Juan Jose Aroztenaren eta Tomas Salabaren senitartekoak. Etorri mesedez. Esan bezala, oroigarri bat prestatu dute Urretxu dantza taldekoek, eta Isidro Azkarateren alabek jasoko dute lehendabizikoa, Mari Carmenek eta Mari Josek, eta Manuel Dominguezek emango die oroigarria. Juan Jose Aroztenaren emaztea dugu gure artean, Gloria, eta berari Miguel Odosagaztik emango dio oroigarria. Eta Tomas Salabaren kasuan, bi seme etorri dira Pablo eta Francisco eta Luis Mari Arrietak emango die.